Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi zarautzen gara, Zarauzko ikurrinaren edizio berri badugu emakume eta gizonentzat, eta esan beharrik ez dago, aurtengoa berezia dugula, jende asko biltzen da hemen estropada bertatik bertara jarraitzeko, beste hainbat herritan bezala, baina ezinezkoa da, aurreko asteburuan Hondarribian eta Ondarroan gertatu zen, eta herri gehienetan, hiri gehienetan. Kasu honetan, telebista bidez ditugu arruntzaleak, eta hemen inguruan, mendie aldetik, Santa Barbara aldetik, eta alduten lekutik batzuk bai, baina gehienak zuzen eta formal, estropada bertatik bertara ikusi ezinik. Ikusmin izugarria, batetik emakumeentzat azken asteburua delako ligari dagokionez, matematikoki Orio dugu txapelduna, baina txapeldunak beti nahi du irabazi, kasu honetan Oriok ikurrin hau asko maite du, eta Oriotara saiatuko dira, baina baita ere aurkariak, bai Donostiarra, gero bekaldean badakizu Arraun Lagunak, seguru xamar izan daitekela playoffa libratzeko moduan, baina matematikoki oraindik badu bere aukera Hondarribiak eta gogoti saiatuko dira, esan beharrik ez dago berdeak. Eta gizonezkoen liga pilpilean dugu, oso mamitsua, oso ikusgarria izan daiteke hemendik aurrerakoa, eta Zarauzkoak beti markatzen du nolabaiteko mugarri bat. Zarauztik aurrera datorrena badakigu 15 aldi horretan ligari begira pausu garrantzitsuak, gero kontxa eta demoraldi bukaera gero playoffarekin eta azken estropadekin. Eta gaurko honetan gainera, eta honekin agurtuko dugu lehenik eta bingo Ibon Gaztañazpi, esan dezagun pronostikoa ere albiste dugula. Itxasoari dagokionez metrotik berako olatua izango dugu, baina haize indartsua espero dugu, arratsaldea aurrera doan neurrian gainera, indartsuago Ibon. Ze moduz, arratsaldeon? Arratsaldeon, Mikel, alaxe da, zuko esan da moduan iragarpen gehienek, eta gaur egun, bizpairu weborri manejatzen ditugu gehienek, denek ere estropada hasi eta seiretatik aurrera, haize ufada oso indartsuak ematen dituzte. Niretzat fidagarria denean, ufadak 40 orakoak izan daitezke, eta horrek, guztiz baldintza dezake, gaurko estropada hau, eta oraintxe Getarian kai inguruan eta ibili gara, eta antzematen zen, entrenatzaileek, euren traineruari begira, eremuari begira ere bai, baina gora ere bai, eta denen kezka, haizea, zenbaterainokoa izan daitekeen, eta bestetik, noiz hartuko ote den. Bestetik, esan da moduan azte honetan Gorkaran berak esan dugu, Zarautzen dagoeneko zehar begiratuak eta horrela izaten direla, azeriagoak nahi bada eta antzematen zen, abuztu aurrera doala, gaur abuztuaren 15, Euskotren Liga erabakita bai, baino Euskola Liga betik eta goitik, gauza asko jokoan, Mikel, eta ikusiko dugu niri iruditzen zait, aurkezpen honetan, pista eremua oso azkar jarriko dela, haizea gora egiten badu, ura berea doa, eta poparean etortzeko oso azkar jarri daitekela, eta gaur itxaso handirik ez, baina itxaso bizia ikus dezakegu. Eta seguruenik, biharkoari begira dugun prebizioa kontuan hartuz, banderaren leian, biegunetako denborak batu egingo direla kontuan hartuz, agian gaur sor daitezken diferentzia horiek, erabaki horrek gerta daitezke Ibon. Ez da sekula jakiten, baina badakigu, hau Zarautz da, eta hemen batez ere batzutan poparian trainerua ez da bat ere etortzen, baina askotan ikusi izan dugu, atzetik aurrerako harrigarriak, eta larun batean bertan, estropada erabakitzea, eta niri iruditzen zait, korronte handiak ez dira, baina haizea, eta itxaso aste honetan, ibili den bezala ibiltzen bada, poparean gaur oso azkar etorri daitezkela traineru guztiak. Ederki, goazen Sara Gandara lankidearen gana, Sara Gandara Getari aldetik abiatu da gaur, kirolariak antxe izan baitira, lehen elkarrizketak eginda, eta gero uretan izango da protagonisten inguruan. Arratsaldeon Sara, zurea daitza? Arratsaldeon, Mikel, Ibon eta ikusentzule dagoeneko uretan gaude, eta zeuek oraintxe bertan aipatu duzuen bezalaxe, haizea izango da gaur protagonista, gaurko estropada honetan zalantzarik ez dago, momentu honean haizeak jotzen du, eta iragarpenetan argi eta garbi ikusten da, haizeak gora egingo duela, ufada gogorrekin joko duela, eta ikusiko dugu horrek zenolako eragina izango duen estropadan zehar. Haizearen berri ere, guk geuk hemen ontzian gaudela ematen joango gara, izan ere, sentitzen dugu haizean eta ulian eta haize kolpe horiek, eta kontatuko dizuegu, zenbaterainoko ufadak dauden hemen uretan. Zuk ondo aipatu bezala baitare Getarian egon naiz, bertan, traineruak zeuden tokian, eta iritsi dela, denek esan diguten bezalaxe, iritsi dela egutegian gorriz markatutako egun handi horietako bat, astebukaera handi horietako bat hobeto esan da, Zarautzen ikurrina jokoan egongo delako, eta Euskotren Liga bai behintzat erabakita baldin badago ere, bai
Orio, bai Donostiarra, baita Bekalde horretan, playoffak egiteko borrokan dagoen Hondarribia, uretaratuko da dena emateko gogoz, eta aste honetan Hondarribian izan nahi Iker Cortez, eta Nebaio arraunlariarekin berketan, reportaje bat egiten, eta haurek esan diate, zaila ikusten dutela, baina ezinezkoa ez, ikusiko dugu uretako lehiak zer emango dien arraunlari horiei. Edo nola ere, hementxe, gaude uretan, semaforoaren alboan, traineruak beroketa ariketak egiten dabiltza, eta hause, estropadatarian bildu ditudan iritziak. Ilusioz beterik gatoz, ez? Zarauzko estropa oso bandera erakargarria da guretzako, eta gu daukagun honena erakustea gatoz, eta albidatze duen kontua eta ondo ateratzen dian gauzak. Bai, barneratuta dago, baina handikan ez da bukatu, ez? Orduan, errezago izatea barneratzea ja dena bukatu eta gero, eta ez aurretikan pixka bat adulatu digute oso ondo indegula, baina handikan beste jornada bat gelitza oso garrantzitsua dana guretzako, eta pentsatet gauzak bere garaian ospatu behar diala. Gu hasiera batetik genekin liga Oriok irabaziko zuela, euneko ez dakiz bortzen dutan, baina beraiek ziren aurreko urteko erreginak esango genuke bezala. Eta, gu oso kontentu gaude egin dugun denboraldiarekin. Gustatuko litzaiguke igual agian beste estropadaren baten bandera lortu izana, baina oso kontentu gaude eta estropada honetara animo pilo batekin gatoz, liga badakigu Oriorentzako dela, baina oraindikan bandera polit bat jokoan dago eta bentsat gauzak zaila jarri nahi dizkiogu Oriori. Azken emaitzekin eta hori frustrazioa sartuta zegoen buruan. Batez be, gure asmoa, nire asmoa, aste honetan izan da ateratzea burutik frustrazio hori, eta, gure liga astea. Gu daukagu 6 estropada, hau da gure lehenbiziko estropada, eta atxeran begiratzea ez du esertarako balio. Ilusioekin atoz, aste polita bota dugu. Eta, zuko izan ditzen, azken 2 urtetan hemen gauzak ondo junteskigu, eta esperantza egin gaude, aurten de ondo junteskigun. Bakigu, larun baten bigarrengo txanda ondatikan, zailago izango dugula, bigarren urrengo unako hor disputan egotia, baina espero dugu tandetan ez egotia aldeaik, guk gure lan nahi duen da estropa polita zeigun, eta bintzat, biharko banderako lehian, bintzat, hor gauden, aukerakin gauden, hori izangoa gure helburua bintzat gaur. Azkenen, ekipo gehienak faiatu dugu asteburu baten edo beste estropa baten edo beste nobe esan da. Nik uste giltza hemendikan bukera alik eta gutxina faiatzen egongola, eta nik uste gutxina faiatzen duen horrek eraman gaula liga. Eta estropadaz estropada, aldan nivel honen amatea, gure lan hainez. Protagonisten hitzak izan ditugu, besteak beste, ikusi dugu Aste honetan estropadaren oso garrantzitsua. Eta, ilusioarekin, eta lehia oraindikan bizirik dagoela azpimarratuz, 6 estropada direla beko auzi hori argitzeko, eta halaxe da, txantxetakoa ez da hor Kaikuk bizi duen egoera, baina gero zehaztuko dugu, hor Bekaldeko burruka ere, goian badago lehia handia gizonen artean, baina Bekaldean ere bai. Orain Euskotren Ligari buruzko hausnarketa, gogoratu zelkapena nola dugun, 38 puntu matematikoki txapeldun Orio. Donostiarako 30, 8 jardunaldi irabazi ditu Oriok, Donostiarak 2. Arraunlagunak 19, Hondarribiak 16. Eta zuek ulertzeko kontuak oso erresia dira. Hondarribiak aurrera pausu galanta eman behar du asteburu honetan, eta Arraunlagunak gaur bertan izan daiteke matematikoki datoren urterako Euskotren Ligakoa, Hondarribiaren aurretik zelkatzen bada helmugan, 4 puntuko errenta hartuko duelako, eta kasu horretan, haien arteko lehia, 5 eta 2 dago une honetan Arraunen alde, Hondarribiren aurka, beraz berdinketa ere Arraunen aldekoa izango litzatekelako. Hori gure datuen arabera, eta hortik aurrera, oso lehia polita, nolabait liga erabakirik dagoela ikusirik goitik, hau test bat da, gero etorriko denari begira. Emakumeek, etenaldi bat izango dute, 15 aldi luze bat, Donostiari begira, eta gaurko hau nolabait hor etorriko denari begira, test bat da. Liga erabakita dago, bai, ikus dezagun asteburu honetan zein den onena, eta gero joango gara Donostiara, Ibon. Hori
Hori da, eta lehenbizi gaurkoa, biharkoa gero, eta gero Donostiakoa prestatzeko 2 aste eta erdi izango dituzte, eta behetik ez dirudi, erreza izango denik Hondarribiarentzat, Arraun Lagunak 2 estropadetan, 3 puntu kendu, eta horretarako tartean sartu beharko luke Donostiarrak eta Oriok, eta ez dirudi erreza. Begira, horre ikusi dugu, haizea nondik sartzen den, egia esan iragarpena ipar-mendebaldekoa da, baina orain estropa eremuan nahiko zuzen sartzen da, haizea eta olatu da. Hori da. Lehorraldera dator, kanpokaldetik esateko 3. 4. kaletik. Hori da, 4. gotik lehenbiziko ora bezala, kontua da, iragarrita dagoen, haize ufada hori edo etortzen baldin bada, katxoia sartzen baldin bada, orduan bai, trabesago getariatik nolabait torriko dela edo getariako norabideatik sartuko dela haizea. Bueno, ikusi dugu nola dagoen sailkapena eta arraunlarien aurkezpenare egingo dugu. Dida batean, lehen kaletik emakumeen lehiari dagokionez, Donostia Arraun Lagunak izango dugu eta Andrea Astudillo izango dugu patroi lanetan, esan beharrik ez dago, hauentzat teste benetan garrantzitsua dela, ontziare berria dute eta erabat egokitua dute eta esan daiteke Mar Larrearen kokapena izan zela aurreko asteburuan nobedadea eta bide horretatik jarraituko dutela arraunekoek, ez? Bai jauna, pasaden asteburuan nekain iriarte prestatzaileak Mar Larrea 2. tostara ekarri zuen Xuban Euribarrena aurrera hori horrean eta egitura horri eutxi egin dio Donostia Arraun Lagunakeko prestatzaileak traineruari ukitu bakarra eman dio estriborrean ohiko aldaketa bat. Nerea Txokarro gaur 3. tostan eta lehorrean geratu dena Naiara Martin. Bueno, 2. kaletik Hondarribia, hor duzue Iker Cortesek prestatutako tripulazio gaurkoari begira eta nobedadea Etxabeguren berriro espaldara doala eta Ane Diaz istriborren hanketik aipagarria. Hori da, bere testaketa egin omen zituen, atxeden aldi horretan Iker Cortesek eta gaur ikusten da istriborrean Ane Diaz ostera hanketik Etxabeguren espaldara eta Irati Gaztelumendi 3. tostan eta Baborrean ere bai, Peñalba tosta bat jetxi du, Jasone Michelena aurreko postutik espaldara eta gaur aurrekalari lanetan Ainara Palentzuela. 3. kaletik Donostiarra arituko da, ligan 2. da, eta Arrazolak esan du, Orio bai, favoritoa zen, baina egin dugunarekin pozik gaude, eta gaurko eskifaia ikustea nahikoa da, antzemateko ez datorrela asteburua pasatzera. Hemen hortzak erakustera datorrela, utxetik hartu asteburua eta lehiako. Eta egurrera, Maialen Arrazolak bere 14 egitura behintzat oso definitua dauka, Baborra tenok espero genuena, gero, aurrean Irati Larrañaga eta Uranga, Mireia Uranga, tosta trukatuz eta ari dira, azkeneko estropada Uranga jokatu zuen gaur horra iruditan, Irati Larrañaga eskarmentuko arraunlaria ez, hori Arraun Lagunak da. Erratu egin naiz, eta beste aldaketa, 3. tosta estriborrean, gaur Laura Goldarazena eta Taide Gomez de Segura lehorrean. Bueno, eta 4. kaletik txapeldunak arituko dira, hori jotarrak, eta hemen hanketik Piñeiro eta Olasagasti behar bada, deigarria istriborren 5. tostati 4. gora ekarri duela eta gaur ere konfirmatzen dela hor Leire Alkala eta itxaso Azkonobieta ere kontranketik izango dugula. Nik ere hori azpimarratu dut, Mikel, estriborrean Leire Alkala badirudi 4. tosta horretan, Xantik hor mantendu nahi duela, Oioz 5. udane eta gaur 3. tostan pasaden azkeneko estropadan Ondarroan bezala Amaia Galdoz, Olatz 4. gora eta 3. tostan estriborrean Izaro Etxaniz. Bueno, hor dituzue arraunlariak, elkar animatzen eta agurtzen, eta estropada aurretik minutuko isilunea gordeko da, bai emakumeen lehiaren atarian eta gizonen lehiaren atarian. Aste honetan joan zaigun, Valerio Basozabalen omenez epaili izandakoa arraunzale zorrotza eta besteak beste, izuntza Lekeitioko arraun elkarteko sortzailetariko bat. Eta arraun munduan, urte batzu ditugunok, epaile lanetan eta gehienetan kanpoko balitzetan eta lasai askotan ikusitako gizon jatorra. Askotan gu arraunean eta ziberritan, Miguel, txapelketetan eta bestelako estropadetan, Bizkaia alde horretan, denetan ez dakit, baina gehienetan ikusten genuen gizona goian bego. Berehala, epaileak agindu ematen dutenean hasiko da minutuko isilunea.
Goian bego, Valerio Basozabal, arrauntzale eta epaile handia izan dakoa, hemendik gure dolumina, bere familiako parteide guzti. Bueno, eta bere ala, epaileen deia jasoko dute emakumeek, Zarauzko lehen jardunaldiari ekiteko gogoratu, Moilarriko irudiak ikusten ari zareten bitartean, bi egunetako demorak batu egingo direla ikurrinari begira, Zarauzko ikurrina dotorea etxera araman alitzateko, baina bestetik jardunaldi bakoitzak ohiko puntu sorta banatuko duela ligei begira, bai Euskotren Ligan eta baita ere Euskolabel Ligan. Une honetan haizeak, 19-21 kilometro orduko horixe da abiadura, orain bertan, eta hemendik aurrera goruntz joango da, pronostikoa betetzen bada, zalantzarik gabe. Bestetik Anteia Buia markatzen diguna da, metro erdi pasatxoko olatua, eta seria askarrak. Periodoa 4,8koa une honetan. Hori da, Mikel, haizea gora iragarpena betetzen ez bada, eta marea bera. Horre zer esan nahi du, koefiziente handiako mariak ez dira, baina badakigu itxas bera horbitu dela, olatuak geixeago arrotzen direla, olatuak malda gehiago hartzen duela, horrela esan nahi bada bentsat, eta bizitu egingo zaigula, poparean etortzeko estropada ere mua. Itxas gora, 2 gutxiagotan izan da, eta bederatziak 10 gutxi aldera izango da aldaketa gero. Bueno, dei egin diete, eta poliki badoaz, irtera tokira. Lehen kaletik Donostia Arraun Lagunak, bigarrenetik Hondarribia. Hauen arteko lehia zuzena dago, eta sosketak parean kokatu ditu, teorikoki hobeseagoak diren kaleetan. Eta gero, 3. Donostiarra, 4. Orio, ligako bi indartsuenak, asteburuko erronka ederroni begira ere, hortxe parean, Ibon. Bai, zer den zozketak horrentzat kapritxoso izan da, askotan gertatzen da horrelako, horri ikusten dena da, urak mugitua daudela. Haundiak ez, baina mugitua bai. Beste hor bat, Mikel, hori orain ikusten dugu, Arraun Lagunakek pasaden astean estrenatu zuen trenerua txanda honetan, 4 trenerutik 2, azkeneko amilibiaren azkeneko modeloak, eta, jardun gogara, unen batean baino kuadernarik ez ditu, eta nahiko ezberdina da, barruak eta kanpoko moldea ez, eta barrutik eta nahikoa ezberdina izaten. Jakingabe probak egiten hasteko arriskutsua. Bai, presaka eta korrika ez. Garaitz egin, ondi probatu, eta konfiantza osoz hartu beharreko ontzila. Gero batzuk eutxi egin diote, eta beste batzuk, zalantza horiek sortu, eta atzera berriro aurreko ontzi zaharrarekin. Lehen kaletik Donostia Arraun Lagunak hortxe dugu, prest. Bigarrenean, oraindik Hondarribia gurutzatuta, 3. Donostiarra prest, eta 4. Orio, uste dut Nadet oraindik hor makurtuta, iruditzen zaite dabilela. Eta Nerea Perezek estatxe askatu egin du. Bai, hor duzu iruditan Hondarribia, berriro sartuko da estropada eremura, Orio bien bitartean prest, eta orain estatxa utzi duena Donostiarra izan. Horrexekin bakarrik nahiko ikusten ari gara. Txasa hondirik ez, Arraunek ere utzi du, eta Oriok ere bai. Haizea, olatua xarria zeuk esan duzu, Mikel, periodoa laukoa edo bostekoa. Ez da iristen bostera. Bostera iritsi gabe, horrek esan nahi du, zer esan nahi du, galdetzen du jendeak askotan, eta olatua 4 segundutik behin, 5 segundutik behin, horretorreko dela. Bizi. Bata bestearen atzetik. Galdetu zurlariei. Hori da, sekulako indarrik eta ez, baina ia geratu ere egin gabe, bultzaka. Begira arpegitan, ez txio, suma daiteken. Ematen du oraingo honetan, paretxu sartuko direla, Donostiarra prest daia danik, barka egon. Nioen, Mikel, arraroa baldak ez zer egiten zaidan. Begiratu kanpora eta ontzik gutxi ikustea. Han kanpo kaldean, eta hemen jenderik ez. Hemen jendea falta, eta, alde batetik posa sekulakoa, estropada jokatu egin dugulako. Salbatzen ari delako demoraldia. Bizitzen ari garen egoera honetan. Salbatu da, eta biharkoa balekoa baldin bada. Gizonena ere bai. Gizonena ere 12 estropadekin
ontzat emango da, horrek duen ondorio sortarekin, ezta? Bueno, bestetik naturak ekartzen dizkigu, Olako kolpeak eta baina orantxe ubarroi bat ikusten dut hementxe. Bigarren tunel aldera pasatzen da. Ara, hori ere ekartzen digu tarteka eta... Arek eskertuko du, motor gutxi egotea. Hori posik da. Bueno, arraun falta zaigu. Riborsia, baborra bante. Ekipo, hori da. Hor, segi. Begira zea arazo. Nahiko ari gara ikusten, Bai. Nahiko ari garen ez ikusten. Lasai, ondo jarri arte mengo gara. Baborra bante, Riborsia, hor. Abante dano. Eustea zaila, olatutxoa dator, segidan da hortxe arazoa. Azkarra izango ata. Bai, Nabeta Agirreren hitzak oso adierazgarria. Bai, lau patroiak ez da txalduta. Arrauneak abanten, arraunak. Ondarribia pikin bat atzeratuta. Ondarribia celebre, Baborra zilaka eta bar. Ondarribiak mugutzen espadira. Epaiak ere ernedanak. Bandera txuria. Semaforoa keinukari. Semaforoa gorri berdea! Bai jauna, bai Anderea, kasu honetan, bai irteeran eta baita semaforoa sakatzerako garaian, botoiari eraitekego garaian, erne. Orio enfilazioa galduta Eta Ondarribia biru tosta atzeratuta ere bai, eta Zambuluka hasi eta bere ala Donostiarra ikusi du. Bueno. Ekin diote lanari, ez da gutxi. Eta hauek, beste kolpea Donostiarra pikalanta jaso ditu. Ikuste, Balkari gabe ikusten da. Bizi irten direla. Eta askorik ez, begira, horrepestan atxo ikusten zaio Donostiarrari. Arraun lagunak iez. Orio pestanatxoarekin. Donostiarra eta Arraun sartu dira aurretik. Ondarribia 2 segunduko galera du. Arraun lagunakek irtera ona urte osoan ez bezala. Halaxe da. Talde honek aurten arazoren bat izan badu, bat behintzat bai, horixe izan baita. Hasieran ritmoan eta estropadan sartu ezin hori. Eta gero, kirolarloan gauza pixka bat zuzentzen ari zirenean eta bar, virusarekin gora bera eta konfinamendua. Ritmo bizian Arraune, bat, bi, hogeita mezortzi palada. Ondarribiak 11 bateko galera jadanik, Orio sartu da aurrera, eta Donostiarra hortxe, arraunketa sartuta. Dagoeneko luzatuta arraunketa Donostiarra 36 paladan, 35 palaterri Donostiarra, Orio 36 paladan. Ondarribiak aurreko asteburuan ikusi genuen, hasieratik segundu asko galduta, gaur ere, hasi besterik ez da egin, zoantxe 2 minutu, baina 4 segunduko galera. Itxasoaren baldintzak exigenteagoa dira, eta litekena da, gaur gizonen artean ere, tarte handiagoak izatea egon. Bai, ez batera harritu eta aizearen iragarpena betetzen bada eta abar. Hor kontua da, eta iruditzen zait horrek asko salbatzen duela, marearen koefizientea. Diferentziak handiak, pixka bat azkeneko urteetan zer gertatzen ari den aztertuta, marea koefizientea handiak direnean, segundotan ere orduan izaten dut. Urrengo astean ditugu komeriak, izango ditugu komeriak. Gaur 73koa da, erdi mailakoa. Urrengo astean, larunbatarekin 88koa, pentsa. Ondarribiak begira jadanik 6 segunduko galera. Guazen Donostiarrekin. Arrankalo! Vamos a marcar esto al final. 36 palada. Arranca. Eta, bueno, beste aipatzeko modukoa, Oriok askotan, dagoeneko 3. minuturako, traineru bat eta prankaz eta hausten duen taldea da, askotan egin izan du hori, gaur momentuz ez. Uste hasieran kosta egin zaiela, laugarren kale horretatik behar bezala ritmo egokian edo kokatzea, begira orain Donostiarra, laugarren kalera. Dondidoan, bai. Mikel, beste detalia, dagoeneko
Begira, zuritasunak hasi dira ikusten. Zuritasunak ez traineruen branketan, Bai, itxasoa. Horrek esan nahi du, 17-18 orduko, kilometro orduko haizea. Utsi da, estropada Hondarribia atzean 9 segundu, 3 traineru galduta, Arraulagunak lehen kaletik traineru bateko atzerapenarekin, eta Eusko Trenligako bi indartsuenak, Orio eta Donostiarra, aurretik dira. Orio, azken bi ediziotako garailea, edo zuzenak izateko, joan zen urtekoa eta urtengo. Hau, Andrea, Astudillo. Arraulagunakek lasaiago egingo du, bere estropada, ikusirik Hondarribia urrutitxo dagoela, eta gainetikan haien begiekin ikusten dute. Dudarik ez. Hor dagoeneko zipristinak, Begira Orio, Oraintxe une Osta pare bat aurretik. Oraintxe une ona. Mikel, Xanti Zabaletak esan dakoa, traineru berriak zer du besteak beste, askoz ere txoroagoa, zurrunagoa eta teknikoki exigenteagoa. Nola baitere, beste traineru zaharrek, balantzak eta honek akats teknikoak eta gehiago zigortzen dituela. Eta iziak eraman egin ditu, Orio ez beste guztia. Da hori jotarren momentua, bai. bere 1 metro balizara iristeko eta 2 segundu. Arraun ere erori da, 7ra, Hondarribia oso urrutia 16ra. Gogoratu emakumeen playofferako Galiziatik bat bakarrik aurkeztu dela, hain zuzen hango liderra, Cabo da Cruz, eta bestetik emakumeen lehia horretan gauzak estuago daude, ete ligan, eta ikusiko dugu, hor azkenean, Tolosaldea liderarekin batera zein kokatzen den. Ez gara orain hori aurreratzen hasiko, baina Tolosaldea bai ematen du nabarmen errenta handiarekin kokatu dela aurretik eta izango duela gero bere aukera playoffean. Argi ziagoak, 6 minututa gehiago ziago gara heltzeko. Aizea da bilen seinale. Hor da Orio. Eta izea nahiko trabez kanpoan, Iratilarrenak akarra atera behar izan du. 6-0-8, Donostiarari bi gehiago, hemen Arraulagunak 9 6-0-8, Oriorentzat hartutako denbora, 6 eta 10, Donostiararentzat, 6 eta 17, Arraulagunak entzat, orain Hondarribia, 24 segunduko atzerapenarekin, 6 eta 32. Erne maniobra ostean. Olatu askar bat, bai, hoxe aprobetxatu du Orio. 5 segundo Donostiarari. Gaurko gironek eskatzen duena da, bi giro berdin ez daude itxasoan, eta erritmoa sarritzea iziaren alde beti eskatzen du, hori traineruak, eta gaur gironekin garbi atera, eta erritmo pixka bat bai. Bost pixka batekin etortzeko. Bi traineru, ez tira txarrak. 6 segundora, Balitzatik irten eta tida batean eta Arraulagunak hurbil, horre? Donostiako bi ontzien artean 3 segundo. Hemen Arraulagunak. Orio joan eginda, Bai. 36 paladan begira Astudilloren lanak. Gorputzaren keinua ikusita, estriborretik sartzen da horrelatua. Horrelatua. Orio Donostiarari 7. 6 orain, Arraun 11 segundora, minutu erdira Hondarribiarrak. Gaurko giroak eskatzen du, beti baino barrura pospixkat, Irudi hori ikusita egon, ez dirudi, bi ontziko tarte izango denik, Baina Donostiarra atzera goibili da Donostiarra. Bai, errekuperatzen ari da pitin bat. Hor txarra izaten da kateatzea, gorra trankatzea, nola baita izaten. Equipo, marcamos el final. 8 metro luze ditu goren. Paradiña. Begira, Hondarribia nora doa.
Saka! Era bat estribora, Hondarribia. Ekipo, hor! Gainin guaz! Haude gozatua! Buka! Nade deintzat pozidoa. Herriro, honei! Orio eta Donostiarra burua. Hor, akaba! Hor! Ekipo, 6 por delante. Denak ere baborrera bezala. Bai, Horrek begira esan Orio, du. Bai, nabarmen. Bat, 7. Horrek adierazten digu, aizia nondik sartzen ari den. Ahora! Markatu final! Ja. Iru, Zulon, lau. Ahora! Zulon luze, orain txolatu. Ahora! 6! Hogeita amasei palaterdian. Sortzio! Eaz, ekipo! Tarterik handiena Zazpira joan da, Ibon? Zazpira, bai. Minuto con gancho hemen. Pazientzi jakin, zatibote zarriba. Batian. Hain zaila izaten da askotan, sarritu bai posaskatzen du, baina bukaera utzi gabe beti diogu, Ordu nito egiten da eta. Ontzia. Zuloan luzeago, Bukaera galdu gabe. Txalogarria orain, arraun lagunak egiten ari den lana baita ere, Ziabogan Oriok 8 atera dizkio, orain 10era igo da renta, baina poparian arraun hobeto ari da. Ia Donostiarra. Eta arraunek gauzak horrela. Orain bizi olatuan, Bai, Laura jetxira, irura, begira. Zan nahi nuen, gauza dauden bezala, arraun matematikoki gaur bertan izango dela urren urterako txartelaren jabe. Erne, Donostiarrak atzetik aurrera ari dira eta orain poparia. Eta ura bera, gero eta olatua zenbat eta balizaldera gomen barruan, olatuak gehiago arrotuko ditu ontzia. Orain Oriok olatua, beira. Orain Oriok. Nabarmen. Bai. Nabarmen. Titik Laura, bostera diferentzia. Pixka bat asmatu ezkero barruan aberi egitekoa dago. Bai. Zeira joan da tartea. Lau segundo olatu batekin, Bai. Lantzagiroa. Begira Zuluan. Donostiarra Zuluan. Badirudi, itxura da, Ura hartu izan balute bezala, sentsazioa hori izan da. Irudi horretan. Zerbait hartuko zuten, hasierako kolpe horiekin, baina. Ea orain. Arraun 12-13 da. Hondarribia, 38-ra. Bai. Banderari begira, metro hauek oso onak hori horrentzat. Beste da? Donostia ikusten du Zuluan. Hortxe geratu Zulotik da. atera ezinik. Bai. Ikurriñari begira ez da gauza berbera. Orain duen errenta edo orain dela minutu bat zuena. Nola aldatu, 40 minutu batean, minutu eskasean nola aldatu. Hor da Orio! Beira. Orio! Bai Orio! Ze tarte handia 11 eta 22 Oriok. Orain Donostiarra, bai Donostiarra. Eta arraun lagunak ere bentxe da, bai arraun. 10 segundu eder Oriok Donostiarrari. Segi egin behar dela, nahiz eta ikusi aurkaria hurbiltzen dela. Hori da. Eta zure momentu eristen denean hori aprobetsatu. Askotan olatu ez da etortzen, norberak nahi duenean. Etortzen denean, orduan jo behar zaio. Hemen dator Hondarribia. Tirua jota datoz hauek. Hor da Hondarribia. Arazoak ere bai hor. 46 segundoko atzerapenarekin. Heldu da Ama Guadalupekoa. 11 eta 22. Orio azkarrena izan da. Poparian eta batipate azken minutu terdi, 2 minutu horietan oso ongi bili dira. Brankas ere bai, Ziaboga egin aurretikan bila, azkenengo minutua oso ona izan da haientzat. Poparian hasieran ondo, Donostiara errekuperatu da gero, baina bukaeran berriro Oriok egurra. Hori egintzait deigarria, Donostiarra minutu terdi faltan 2 segundora jarri da, Oriok olatuak hartu dituta onak eta zoragarri etorri dira, eta Donostiarraren itxura zen, treneru batek ura hartzen duenean bezala, eta ez dut esaten hartu dutenik ez dakigu, baino horixe, Zuloan, Zulotik atera ezinik, eta uste dut Oriok egoera hori modu zoragarrian baliatu duela, eta olatuak bukaraino zukutu dituela. 9 eta 86, orantxe egokitu dute biharkoari begira dagoen tartea, Oriok Ikurriñari begira, ia 10 segundu eder ditu Donostiarraren aurretik. Errenta handia da, Ibon. Izango ez da ba, pentsa, 3 treneru jator, eta horrek besteak beste, konfidantza handia emango die biharko estropadan hasi, eta
gauzak okertuta ere, nola baiteko hori lastarik koltsoi oso garrantzitsua da. Bestetik Arraun Lagunak iruditzen gaur estropada txukunetik gorako egin duela eta Hondarribia berriro ere kezkagarri, esango nuke. Eta izea, gero eta gero gehiago. Hau datua da, gero eta gero nabarmen gehiago. Txanda bukartu ezkeroztik ere bai, Mikel. Erki, babentxe dugu, Zukia jauna, Xavier, Arratsaldeon, da zorionak, lan ederra. Kaixo, Arratsaldeon, eskerrik asko bai, oso gustora bai. Lan ona eta errenta bikaina ikurrinari begira. Bai, errenta oso polita ez, askotan esaten da ez, zenbat aliz konparatzen den estropa dau Donostikoarekin ez da, eta gaur ikusi dugu zergatik da, ez? Oantxe atzetik, oantxe aurretik, oantxe zortzi aurretik, oantxe Donostia hila gainen, eta gero azkenean mar segundura ez, oso estropa polita izan da ikusteko bai. Bueno, Euskotren Liga 2. urtez jarraian poltsikoan izatea gauza ederra da, baina azkenengo erremate zoragarri izango litzateke bihar Zarauzko ikurrinare herrira eramatea, ez? Bai, duai gabe, gaina behiek gogori daukate, ez da, bandera hau lehengurten irabaz izan aurrenengo aldiz, bihar bigarren aldiz irabazteko gogori badao, momentuz bideratuta dago, baina hankak lurren, bakigu hemen eozin gauza gertatu lehitekela, hemen olatua nagusi izaten dalako askotan, eta esango genuke gaurko estropadak oso ondo metaforizatzen duela neska hauen edo talde honen ibilbidea, ez? Atzetik hasi eta aurretik bukatu, ez? Liga oso presenteak hau, ez dakigu Zarauzko banderakin zer gertatuko, baina liga eskutan daukau, eta, 2011an 6. sailkatu ginen hartatik, ez? 6., 5., urtez urte, 4., 3., pauso, eta, iaz irabazi eta urten irabazi arte, ez? Eta hori da talde honek irudikatzen duna edo transmititzen duna lan asko indula, beti horre ondala, galdure asko indula, emateguan irabaztiaz aspertzen nahi gehala, baina askotan galdu ditu estropadak, baina beti onda hor, eta hori jaguk herrian eta gure umei transmititu nahi dileuna, eta gero beti hori joan arraunarik aitak eta aitonak eta osabak izan dira, aurrerantzean amak eta izebak eta amonak ere izango dira, ezta? Noski, eskerrik asko, gozatu eta bihar arte, Xavier. Eskerrik asko zuei eta bezarka da handi bat eman nahi ditu Zipriri gure babesle nagusi batei, behien enpresako pertsona importante bat galdu dutelako, urteak pasagituzte guk babesten eta babesten gaituzte, eta guk babestu nahi dugu momentu zaila hauetan, eskerrik asko. Oso ondo, bat egingo dugu guk ere, zuen asmo horrekin. Mila esker. Agur. Uretara goaz, hain zuzen Oriotarrekin, aurrera zara. Itxaso Azkonobieta hemen zain daukat. Xavier Zukiak oraintze bertan esan du, estropada ikusteko ederra. Eta jokatzeko? Jokatzeko zaila. Salidak despistatu xamarrar batu gatzu. Kolokatzea asko kostatu zegu, baina, lehenengo largua asko sufrituta, nola remontatzea lortu dut ziabogako, eta gero bueltakoa olatuta asmatu dut eta guztua. 6 minututik gora, ziabogara heltzeko. Aizia badabil, ez da? Bai, aizia eta gaina zikina dago, txasua, orduan. Bai, salidatik ja bastante kostatu zegu bateatzia eta arronketa hartzia kostada, baina, Eta lantzagiroa ederra, Gero poparian, olatu bat hartu, eta azkenean, ia 10 segundora jarri zaret. Bai, momentu batian behek 3 segunduta gertu jala abisatu iguna detek, eta azkenean olako itxasetan pasatzea, oantxe behaiek hartzegu oantxegu, eta kontuatzeako, ondona arraunitxeunak harrapatzetxu. Lehen urratxa eman da, bihar errematatzea falta, bigarrenez, bandera hori agazteko. Bai, bentaja politiatea deu, baina azkenean bilarre ez egit nolako partida duen eman da, baina olako itxasua eman da bali mado zer daka gertatzia, eta zerotika anateako bagina bezala inberdeu bilarre. Gozatu behintzat gaur, eskerrik asko. Eskerrik asko zei. Eta hemen kluetako ordezkarien armailan itziar gure inguruan. Presidenta irrifartxo dugu, Arraun Lagunak entzate gaurko albistea ona, 4 puntuko errenta, berdinketa zuen alde, kasurik txarrenean ere bihar deskalifikazio bat izango balitz ere, jarraitu ingo duzue, play-offa baztertuta, garrantzitsua da, zalantzari gabe, ez? Arratsaldeon. Bai, arratsaldeon, nik uste politia izan dela azkenean, abantaila hori egia markatu haua gelditu da, eta, estropa ere, nahiko politia indeu, eta pixkanaka, liga gora bera atxontatik, ongi bukatzen dugun, ez? Pozik bukatzea lortzen dugun. Gora berak guretan, da batipat gora berak lehorrean, zuentzat, koronavirusa dela eta ez dela, hori dena nolabait ahaztu ez ezinezkoa delako, baina alde batera utzi eta kontxari begira orain buru belarri, ez? Bai, ala da, pentsatzea kontxa gongo da, gauzak irudien bezala, baina pakea badaukagun eta bengoz zentratzen gehan, txalupa berria ere
gogotxu hartzen dugun, ze, atzerapen asko ditugu, eta goaz, kontrarrelogian, ezin dene ondo iritsi, baina, uste dut, demoralia politia bukatzen dugun. Bihar beste aukera bat, beste test bat egiteko, ezta? Bihar beste estropada bat, eta abertzemoz, garrantzitsuena da, neska, guzti egotea, txalupa berriak inde, ezagutzen jutea elkarri, eta 25 urte eta gero, traineru berri bat daukagun, ea dena ondo jute dan eta nabaritzen dan. Ederki, eskerrik asko, eta bihar arte. Dale ba, aio. Oso ondo, gure protagonisten hitza Lehorrean eta Uretan, Ibon Gaztañazpi, zalantzarik gabe, biharkoari begira, urrezko ia 10 segundu ditu Zabaletaren kuadrilak hori jo. Haundiak ikusi gara hemen Zarauzko estropada ere monetan, baina ez dira txarrak. 3 traineru eder, 10 segundo, eta gainera horiok eta datuak aztertuta irabazi instituen bi estropadak ez ditu, sekula bederatzi 10 segundo kantu beraz iruditzen zait bihar horiok bandera ez irabazteko, alegia ez usteko haundia izango litzateko. Kirola da eta denetik gertatzen da, baina pronostikoa argia da eta favoritoa ere bai. 42 puntu horiok, Donostiarako 33, 9. garaipena liga honetan, bat falta da estropada bat biharkoa, eta Arraun Lagunak 21 bat ditu, Hondarribiak 17, 4 puntu, berdinketa balitz orotara 6 aldiz ibili da, Hondarribia baino bizkorrago, Donostia Arraun Lagunak, horrek esan nahi du berdinketa kasuan Donostiaren aldeko izango diratekela erabakitzeko irizpideak, eta ondorioz Hondarribia playoffean izango da. Aurkariak bat segurua da, Cabo da Cruz errenta hundiarekin, da besteare esan daiteke, ete ligatik Tolosaldea oso sendoari dela, eta beste aurkari bat, hori oraindik Aidean Ibon. Hori da, ete ligan Tolosaldea ari da, liga dominatzen, estropada txukunak egiten, eta irutzen zait, arerio pixkat ere, izan daitekela, zerako, playofferako. Patxi frantzezen taldeak, aurten beste aurrera pauso bat eman du, lehen zukiak esan da moduan, azpitik pausoari lotuz, egiten ari dira bidea, eta oso kontuan hartzeko moduko taldea izango. Gaur bandera banaketarik ez, gogoratu hori bihar izango dela, puntuak eta elastikoak bai, Nerea Perezentzat 3 puntu, Nadet Agirrerentzat 2, Andrea Astudillorentzat 1 gaur, eta orokorrean Nadet Agirrek 19 puntu, Natalia Tubiok 18, eta burruka hau ere, biharko lehian argituko da nahi eta nahiaz azken estropada izanik, Ibon. Bai, eta besteak beste hori ere ez da nola nahikoa, okerrezpanago 3.000 euroko saria, eta, horiek jasotzeko beti izaten da, sasoi eta gara jona. Bai, izuna baino be, bai, izuna baino be izaten da. Ogasuna esketortzea baino be izaten da. Hainbestean orain giroa, Mikel? Lehen goraldi egin du, orain esango nuke, hemen, barruko alderdi honetan, nahiko egonkor dagoela. Hori otarrak ardura dunen ontzira doaz, banderarik ez, baina elastikoa jasotzera, eta berehala hor bertan ditugu, eta irudi horiekin, Zabaletare hurbildura oraindik agindu batzuk ematera. Beti izaten da, maniobra garai hau, hurbiltzen direnean saria jasotzera eta burua uste bat patroientzat eta entenatzaileentzat. Entenatzailea beti keskatuta. Nere neskak, ontzia, kontuz, maniobrarekin. Biharko estropada, ez ostu neskak, jantzi erropa, ez dakizer, bakizer. Maniobrarako txarra baitago. Claro, hori izan nahi nuenik, baina hori da patro, ala behar du, eta segituan hobi ditu. Hori da. Ez dago komeritarako itxasori. Berriro esango dut, askotan esaten dugu, ez dela itxaso handia ber, olatu 2 eta 3 metrokoak ez direla ber, itxaso eta bihurritzeko. Badoaz. Erreginak ditugu 2. urtez jarraian gogoratu, aurtengoa 12. edizioa dela, eta garaipen sorta handiena San Juanek duela,
2014, 15, 16, 17 eta 18an 5 aurre Zumaiak bi irabazi zituen, orain Oriok ere beste bi. Getaria Tolosak 2011koa irabazitakoa du, 2009koa Galiziak eta 2010an tirabira askoren ostean berdinketa erabaki zen Gipuzkoako selekzioa eta Galiziako selekzioaren artean. Bueno, ea elastiko hori jasotzeko moduan diren, atzerapena handirik gabe. Eta une batetik bestera, hori izango gara. Nahiko lan badu. Asko. Jauzi batean, Txikota ere, atzeko alderdian, sopa makarri ikusten dut. Bueno, TKL ligari, esan beharreko bestea, hor aurrean beste txikota bat jarri dutela. Beste bakarri eta bai, badaukate. Baina, heldu ezin. Edo Marinel pare bat, edo... Bueno, Euskal Telebistako kirol zuzendariak, Urkiolak jaunak eman dio elastikoa. Aldamenean hor da posik baita ere. Borja Gómez, egia esan, Borja Rodrigo ligako presidentea, benetan presioa kenduta edo ikusten dut azken egun hauetan, halako ordura handiekin ibilieta gero, momentu hau, berarentzat nolabait arnasa hartzea bezala delako, ez? Biharko guna pasatzen bada. Euskotren liga bukatzen da. Hau, bukatu, ondo, estropada bat berari galdu gabe, eta liga nagusia, Euskolabel Liga, baita ere, gizonen liga, nolabait edizio gehiagorekin, eta traineru gehiagorekin, eta zailtasun gehiagorekin alde hortatik, balikotzat hartu beharko da, naiz eta gero arazoren bat sortu, falta diren jardunalditan. 12 estropada jokatu dirilako. 12, 18tik. Eta horrek nolabait sendotu egiten du, elkartea guztien artean egindako lana, eta ligak antolaketa mailan egindakoa, ez? Bueno, arraunlariak hortxe ditugu posik, bihar izango du honek jarraipena, Orioren errenta handiarekin, 9:86, ia 10 segundo, Oriok Donostiarari. Eta gogoratu, arraunlagunak, gaur bertan matematikoki, 3. kokatu dela, sailkapen nagusian, Euskotren ligan, eta eutsi egingo diola mailari, eta Hondarribia, ondorioz, playoffera bidali duela. Bihar bigaren jardunaldia, orain babeslentza tarte bat, eta berehala, gizonezkoen lehia Zarauzko Ikurrinaren 43. edizioa hasiko da.